Claro, nik lanitzen hauenez turismoan, 2020ko martxuan zeldu zan pandemia, da horrekin geratu nintzen, etxian, mundu osua moruan. Orduan, hasi nintzen sukaldatzen geixau, ondikan geixau, da nik uste dut mundu osua moruan, sukaldian aritzen, eta zabaldu nauen Instagram bat, holan errezetak elkar banatzeko. Naukon Instagram hori, baina naukon apur bat, enauen gauza asko igotzen. Eta orduan hasi nintzen errezetak igotzen, jendea guztabitzen jakon, da hasi zan hori dana mugitzen. Aurraka, gaur egun ja zenbat jarraitzaile dazkazu. Uste dut, 26.000 edo hortik ibiliko dio, bai. Ze ona, eta bertan, ze galdera itegu jendiak edo, ze eskatzeu gehiena, edo zerrek eukitzen duzu, zerrekin arrakazta gehiena? Ez dakiz esan, ni nago oso espezializauta reseta osasuntxuak edo, zen mutilai guztetanako txarrikerixa danak, munduko danak, hamburguesak, pizzak, danak, eta orduan apur bat konpensatzeko, nik itxen dut, janari osasuntxua. Ona. Eta noizian behin ez tezu sartzen zerbait ez da nahin osasuntxua edo? Bakarrik ez da osasuntxua gorputzerako, noizian bieda osasuntxua harimarako eta kapritxoren bat emotio. Dudi gabe, oso osasuntxua gorputzantzako eta bizitzantzako izan behar du, baina ez une horolako pekatu egiten ibili, ez da? Eta gero, janari osasuntxua, mundu osoak dauko buruan izan bidala, bakarrik igual entxaladak, erolan, zakito jasko paparra, plantxa, baina hau da super osasuntxua eta da super gozua, orduan, ez dala zapore hori galdu. Jende gaina pentsatze gutxio jan behar da, baina gutxio baina hobeto jan behar dugu, ez da?